batian Loyolan, erromeria zan. Antxe ezagutu nuen, neskato bat plazan. Txoriak... Amona! Ai, ama, zer gertatzen da? Arrakasta handia, Amona, oso handia. Aitor, lasaitu zaitez. Zer gertatu da? Gaur institutura joan naiz. Ados, eta? YouTubeko bideoak jende guztiak ikusi ditu. Gure bideoak? Bai. Hau da marka. Ikasgelan, kafetegian, etxerako bidean, denek esan didate gauza bera. Eta zer esan dizute? Zeia torra zura, Amona, primerako bikotea, segi horrela. Hau da poza. Aupa, aita. Ara, modako bikotea. Nola? 3 lankidek esan didate gaur. Oso bikote polite egiten dute Aitorrek eta bere amonak. Ikusten, mundu guztiak berdin. Posible alda. Bai, hemen txe agertzen da. 10.000 ikustaldi. Zorionak bikote, baina ez aztu. Aurrena etxeko lanak eta gero bideoak. Bai, badakit, aita. Beti errepikatzen didazu gauza bera. Aizue, laguntza beharra duzue, ni prest nago. Zertarako. Bideo batean agertzeko, arrakasta seguru. Et. Gu, bikote artistikoa gara. Bi. Amona eta Biloba.